Gero jar da, azkenean nolait hizkuntzaren bilgune edo euskal kulturaren bilgune da, bueno, gune edo proiektua zalantzarik gabe. Hizkuntzaren arlotik Elhuyarrentzako Elhuyar da, zalantzarik gabe, bueno, material ezinbestean, gure lana egin alizateko hortikan jasotzen dugu erabilera hori termino praktikotik, baina gero badauka beste balio nolabait aitortzen digun balio garrantzitsua bat, ala, azkenean identitate baten, esan bagenezake euskal identitatea bere aniztasunean erreferentea dituela eta baditu, ba hori da berriak ematen die hoiei guztiei lekua, beste leku gutxi ditugu hoien oihartzuna jasotzeko.